Orain honetan sindikatuaren atalean gaude, kasu honetan ene sindikatuko Imanol Ibero dut nirekin, bera ene Nafarroako lehendakaria da, eta bueno, Imanol, baina zakit, ja hilabete batzuk pasatu dire kargua hartu zenutenik zuk, bueno, ez dakit ze sensazio edo nola izan dire azken hilabete hauek. Ba, bueno, bost hilabete daramatzago, agian baten bati asko iruditzen alzaio, baina egia esan, ba, dagoen eta sektore guztiek eskatzen duten jakintza eta hori barneratzeko ez da sobera denbora. Egia esan, ba, etorrera motela ari da izaten, denbora eskaintzen ari gara, baina kriston frente pila zabalik ditugu eta bueno, poliki bagoaz. Bai. Zeu, Eibar edo Eibarkoa zaitugu, eta bueno, apartere zuk nekazari edo abeltzaina ere bazara, azkenean zaila da, ez? Sindikatu gintza eremu bat da, esparro bat da, non bakoitzak bere lana, etxeko lanak eta eraman barraitu, eta aparte uztartu barra du, kasu honetan, zure kasua lehendakaritzarekin, eta dedikazio behar da ere, ez? Bai, ba, hortxe erronka bat ere bada, gu ni aita eta biok gabiltze ardoarekin eta mahastiak ditu, eta gure ardoa ikusten du, eta pixkat, ba, bueno, bi azken aldi honetan, ba, aita da bi ba, etxeko lanetan askoz gehiago, eta tamien ni hemen ba, Iruñara igo beharrak, eta sindikatuko hainbat egunetan, ba, sindikatuko lanetan, eta bueno, oreka bat bilatzen jakin behar izan du, ikasi egin behar dugu, zen momentuz nahiko desorekatutan abil, baina bueno, aurrera begira luzerako karrera bat da, eta oreka bat bilatu behar dugu. Bai. Ez dakit, ene Nafarroak, zer, zein da zuen etorkizuneko edo nekazaritza eta beltzantzako eredua, zer bilatzen duzu, zeren alde borrokatzen duzu zuek? Bueno, ba, ene hasieratik oso argi izan du familiarteko eredu baten alde egiten duela, bertako baliabideekin eta bertan aberastasuna utziko duen eredu baten alde, eta horri barne biltzen du azkenean likadura buru jabetza bezalako ideiak eta nolabait lantzeko borondatea eta naia hortan dihardugu lanean, beste hainbat kontu ere badira, ze bueno, sektore bakoitzak momentu bakoitzan bere erronka puntualak ere baditu eta saiatzen gara guztiari aurre egiten, baino ez astu gabe, ba, nora joan nahi dugun eta zein den gure hortzimuga, eta argita garbi bada eredu txiki baten defen defentsa, lurralde kohesioa ba, sortuko duen eredu bat defentsaz. Horren alde borroka egiteko, lan egiteko, alde batetik zuek afiliatuen babesa duzue, baina beste alde batetik mozu organigrama batez hor zuek ere langileak baitu zuen, nola antolatzen da dana pixka bat? Ba, bueno, afiliatuak dira azkenean gure muina, ez, gu bera lanari o beraiei zor diegu gure denbora eta uren ekimenen alde lan egiteko borondate guztia daukagu. Eta bueno, arlortan gaude mila inguru afiliatu eta gero ba, talde teknikoa, 8 teknikotako talde tekniko bat, eta bueno, bakoitza dauka bere lan esparrua, ba, batzuk ba, instalazioak ere bideratzeko laguntzan, ba, asesoria modukoak egiten dute, kontratazioak egiteko, baita aholkularitza ba, lege arloan, ze babes ditugun nekazariok ba, aire mudez berdinetan, eta baita, bueno, ba hori, ba pixka eta aholkularitzan eta bueno, gero departamentuari ba bitartekaritza lana nekazari bakoitzaren arazoak departamentura helaraztearena eta bueno, eta hortxe. Bestetik ere ez dakit, alde batetik dago nekazariek edo sindikatuak ikusten duen bueno, nekazaritza, etorkizuneko nekazaritza, eta beste batetik daude hor goiago edo beste liga batean jokatzen dutena, administrazioa, gobernua, Europa, bien arteko erlazio hori, ba ez da inoiz izan oso erosoa, ez azkenean, bueno, garbi da zuek zer nahi duzen, baina boterea ere badakigu nun dagoen, eta boterea dunak herriari edo nekazeriari kaso egitea edo ikustea kostatzen da, ez? Bai, bueno, jakina da gaur egungo administrazioek oso baita gure gertuen ditugun administrazio hauek, ba, eskuak loturik dituztela hainbat eta hainbat kontutan. Azken hamarkadetan
maila bat txikienetan, ez Nafarroatik hasi eta estatura baita Europara, administrazio horiek botere edo kompetentziak delegatzen joan dira, merkatu librearen izenan eta logikan, eta bide hortan ba, gaur topatzen gara realitate bat, non ez udalek, ez Nafarroako gobernuak, ez estatuak ere, ba ez dutela gaitasunik bere nekazaritza politika baldintzatzeko, ez? Eta gaude kanpo Europako, baino Europako legedia ez du Europako jendeak baldintzatzen, baizik eta ja korporazio handiek eta bertan horatzetik dauden interes guztiek, eta bueno, eta azkenean bilakatu dute, ba, goitik berako nekazaritza planteamendu bat, non herrien benetako realitateak iskutatu egiten diren, eta nekazaritza, ba, besterik gabe beste negozio bat bailitzan tratatzen den, eta ez elikadurarako ba, beharrezko erraminta bezala, ez. Bestetik ere Nafarroa badakigu, bueno, Nafarro oso desberdina dela, ez? Zuk esan duzu, bueno, Oibarren ardoa ekoizten duzuela, baztan adibidez, ba, bueno, goen hasia da, baztango xurie eta hor badire zenbait proiektu, baina bai garbi dago Nafarroa, ba, Nafarroa da, baina erlie bestanaz oso desberdina, ez? Azkenan zuek baserritar edo nekazere guztien alde egiten duzuelan, jakindaze desberdintasuna diren, bueno, zonalde desberdinak, ez? Bai, kristo erronka da, baina kristo aukera ere, ez? Gu Nafarro bezala elikadura buru jabetzan bidean, sekulako aukerak ditugu, ez da, egongo ez dakit Europa maila, baina estatuan inolare ez dago lako lurralderik horren beste kalitatezko produktu bertan koizteko eta bertako baliabidekin inondik ura ekarri gabe edo inora ez dakit negutegia jarri gabe edo ez, baina ez dauzkagu kriston aukera pila eta horrek ematen digu aukera planifikazio sendo bat egiteko ze nekazaritza eta likadura ereduan nahi dugun, baino egia da, bagabiltzala edo sektorea orokorrean dabilela tekinaren logika hortan, eta ez dugula planteamendu kolektiborik egiteko tarterik hartzen. Ez? Eta pixkat hori faltan botatzen dugu, eta bueno, hori da erronketako bat ere. Bueno, Imanol, ikusten dugu garbi dituzuela ideiak, zu bereziki, orain behar dena da bazkeran denbora eta gauzak lan egin eta lanaren poderioz ba poliki gauzak aurrera eramatea edo askotan esaten dena erresistentzia hori egitea behintzat, ez? Okerrera ez joatea eta, bueno, etorkizunean, ja bukatzen joateko, etorkizunean behar da jende gaztea, ez? Atzetikan pixo bat nekazaritza dobeltzantza eredu hori landuko duena, ez da aski ideia garbi izatea baizik eta behar ditugu, ez? Gu bertako produktuak konsumitu nahi baldin baitugu, behar dugu jende gaztea atzetekan ekoizteko, ez? Argi, argi. Ose, askotan kontsumo arloan badirudi kriston marea diela mugitzen, baino nint landa ere moan mugimendu hori ez da ia bateri ikusten. Eta nonbait hortarako ere nekazaritzaren revalorizazio bat ez behar dugu orain urte batzuk nekazaritza hartu izan zen ba, nonbait etxean ezer egiten etzekiena nekazaritzara bideratu bertzela dakiz zer. Baina nik uste adibidez Frantziar estatuan dagoen ikusmoldeaz nekazaria kriston pisua edo ikusmira sortzen du, behintzat errespetua eta pixkate beharrezkoa du ikusten dugu gizarte eratzea ba ideia hori, ez? Nonbait nekazaria dela kintza produktibo guztietan beharrezkoa, edozein gizartek beharrezko duen kintzaile bakarra. Osea, gainerako guztietatik prestinditu genezake, baino nekazaritzatik ez. Zagit. Ba, osongi, ba, bueno, Imanol, ba, izango dugu aurrera ere elkarrekin egoteko aukera, bitartean nolez, ba, eskerrak eman azalpen guzti hauek emateagatik, Xaloa Telebistari, eta segi zuen eguneroko lanan, lan asko baduzu eta aurrera, borrokatu, mila esker. Apai, mila esker zuei, hau txamateagatik, miski. Landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean esne sektorea ere bizirik behar dugu goiburupean apirilaren baterako Elizondon eginen den manifestazio deialdia egin dute
Baztan Bidaso aldeko hainbat sindikatu, gizarte eragile, elkarte eta erakundek. Hoien ordezkari Aitor Azkarate, Aniztarrak, Mari Jose Iparragirre, Elizondarrak, Miguel Jose Aristia, Amaiurtarrak eta Baztandarra Kooperatibako Santiago Urrutia presidenteak manifestazioarekin bat egitera deitu zuten martxoaren lauko agerraldian Elizondon. Manifestuet, leitu hartu gure egoera pixia salatzen, ekazalgoa egun aigedeagu esne sektoria batez ere, baina ba, dena den luzetzen aikoa poliki-poliki gainerako tatera, eta bueno, pixkiat dei behat inbar dugu manifestazio materat. Eta, bueno, hasiko naiz pixkiat leitzen idatzia okutuna. Lande eremu biziaren eta nekazalitza iraunkorren bidean esne sektoriare bizirik behar dugu. Alarma guztiak biztu dire, apileren batetik Danonek, Nafarroko mendialdean zazpien ekazeliri, ez die esne gehiago bilduko. Hori gutxi ez bada, Sorian bada proiektu handi bat, 20.000 behi buruko usritegi bat egin nahi dute. Lehengoan, kaparroson egin zuten, bat 5.000-koa, han benpin zen inongore zalapartarik gabe egin zuten, eta bueno, orai gauzek handitzen dira, eta bueno. Azkeneko hamarraldi luzetan, nekazaritzan orobar eta esnegintzan bereziki industria eta banatzaile handien neurria eredua bulkatu dute. Produktibista, intensiboa eta industriala. Hala, gure mendialdetako nekazariak aldiero estutuz. Bat ere, erabakitzeko ahalmenik gabe, produkzio kostuak ailegatzen ez diren prezioekin pagatuz, diru laguntzen menpetakosunean sartu gara erabat baserriak, bizitzeko inbertsio handiak eta lan baldintza gogorrekin. Hemen dekaitzin atea bideak nahiko estuek eta ilun ikusten dire. Europako merkatu bateratuak, kuotaren sistemak eta nekazaritza politika bateratuak, administrazio publiko erabateko implikazionarekin, sektorea egiturazko krisian sartu dute. Eta kontsumitzaileak nekazarizko buruz inongo ezagutzarik gabe, ez zaie batera xolik, prezio irrimangarri batzuk ordaintzea. Kapitalista eta enpresa handien menpean ari da estatuak, ari diren estatuak. Merkatu handi eta libreak sortzeko tratuan nekazari tipien beharrak eta landa eremuko komunitateen geroa ez dute sekulan kontuten hartu. Hala, gure mendialdeko nekazaritza egitaraua desagertzeko bidean paratu dute landa eremuetan aspalditik heldu den egiturazko krisi sozial eta ekonomiko bat bultzatuz. Baina nekazariak eta landa eremuak zafratzen dituen eremu sozio-ekonomiko berak, logika, merkantilista eta neoliberal horrek, hirietako eta lurraldeko bertze tokietako herritarrak eta kontsumitzaileak ere gogoki kolpatuko ditu. Industria eta manatzaile handi horiek zenbait kalitatezko elikagai saltzeko bat ere berdindurik ez baitute. Nekazariak altzaile, landa eremuak altzaile eta kontsumitzaileak eta herritarrak arrun gaitzalde, az eredua. Testu inguru honetan, mendialdeko nekazal esplotazioak inoiz baino gehiago industriaren beharretan direlarik, Danonek, 7 nekazari eria esan die, esnerik ez duela gehiago bilduko. Hoi bai, esne biltzetik utzi bidena bar, bertze batzuei produkzioa handitzeko, eskatu die nola hor pilak eta edo konzentrazio gehiago izeteko esnea eta kostuek berentzat azkartzeko. Zalantzari gabe, azkeneko urtetarako produkzionaren pilaketak nekazal etxalde eta lanpostuen galerak ekarritu. Atik, oheren artio, burun bagutxi sortu da, ala orain, 5 urte kaparroson, 5.000
behi buruko usate egin zutelarik, inork ez zuen deus erran. Horrela, produkzionaren pilaretan urrats berria emateaz gain, produkzionaren deslokalizazioa buruz bide berri salaketa eta protesta barik gabe hasi zuten. Ordura hartio esneko behiak mendialdeko bazkaleketu eta etxaldetako loturik baziren orain belar bazkariek gabeko tokitara mugitzen dituzte. Gisa horretan, Soriako 20.000 buruko proiektua ageri zaigu, esne produkzioaren pilaketa eta deslokalizazioa inoiz ikusi gabeko neurrietat eramanez. 20.000 behi horiek urtean 100.000 tona esne produzituko dute. Ego Euskal Herrian eginen denen 100.000-a. Ageri denez, orain hartioko bideak nekazaritzak gabeko lan eremuak ekarriko ditu. 7 nekazari hauei bizi dutena ez da arazo partikularra. 20.000 buruko esne usategiaren egitea, esne sektoria nekazarien arazo partikularra ez denez, dendarte osoari, lande eremuari eta hiriguneari eragiten dion arazoak dira. Lande eremuak bizirik atxikitzez ari baikera, elikagaiaren osasuntsua eta kalitatezkoa kontsumitzaileri eskubideaz. Edozein herriz bizideratu beharko duen elikadura burujabezaz. Horregatik, herritar guztiei zuzentzen gara. 7 nekazari hauen orain, baina bihar gehiago izan daitezkenak, bizitutenari eta 20.000 buruko esplotazioni ekarriko duenari ez errateko. Garbi, ez errateko. Baina landa eremuan etorkizunari bai errateko. Lurrari lotutako nekazaritza iraukorra. Enpleguaren sortzaile eta herritipi bizitzeko atxikiko duen bultzatzeko. Gure inguru eta bazterrak zainduko dituela, duina eta bizi kalitatea ekarriko duena. Guzti horreatik, nekazarien eta kontsumitzaileen arteko aliantzak bulkatu behar ditugu. Landa eremua eta hiriguren artekoak, langileen eta baserritarren artekoak. Ez gara bi gorputz, bakarra baizik. Batek min badu, gorputz osoari eri da. Ez, oraingo kinkari, bai, landa eremu bizie eta bizitza justuari. Karrika atera aitezen, gaur, aski errateko eta bier, bidengarria den nekazaritza eta jendearte eremu justua erakargitzeko. Horrengatik, herritar guziek, apiralaren batean, Elizondon, atxaldeko, bortzetan, eginen den manifestaldirat, deitzen ditugu. Landa eremu bizia eta nekazaritza iraukorraren bidean. Erne sektoria ere bizirik behar dugu. Tunekin, notak itzen dut, eta erantzi nahi ditugu, erantzi direnak gure egin asmoari, enpresak eta mandutena izan edo. Atxikimendua eman dutenak, ene azitikozie, bastan bidasoako ELA, bastan bidasoako LAB, bastan darra kooperatiba, iruak bat landetxe elkartea, bastan bidasoa turismo elkargoa, bertan merkatarien elkartea, bastan darren biltzarra, bastango mendigo izaleak, xorrosin irratiko langileak, xaloa telebistako langileak, bastango AEK suinki, aroztegi eta gero zer, bastango rugbitaldea, basaburua kirol elkartea, joala jo, bastango gaztea sanblada eta gaztetxea, plazara dantzara, txaruta pilota elkartea, Elizondoko eskolako guraso elkartea, ikastolako guraso elkartea, metaziri aldizkaria, hilbetza, Saharaztan erdiz bizirik amaiurko gaztelu elkartea, otsondo barriden elkartea, gaztelu kantu taldea, erratzuko kultur elkartea, iruritako dantzariak, iruritako gazteak, arizkungo gazteak, arraiozko gazteak,
Anizko Mendiarte Elkartea, Berroetako Gure Ametsa Elkartea, Berroetako Hegoalde Elkartea, Elizondoko Aize Erlategi Falfarak eta Beti Zurruta Elkarteak, Azpilkoetako Elkartea eta Lekarozko Legate Elkartea. Bueno, honekin utziko dugu. Nahi duzu zerbaitarran. Vale, pues ya está. Gaurko honetan Gipuzkoara etorri gara, Itziarren gaude, eta gure gibelkaldean Zubeltzu Torre nekaza alturesmoa, eta nirekin ba, Santi eta Inara Aitxalabak, eta bere idire pixo bat ba, guztionen arduradunak esaten aldugu, eta historiak Santi ala esanen dugu, ez? Zean, atzerago ikusten dugu ere esneko behien ikuioa duzuela, nekazal turismo atzean, ez dakit nola hasi zen den hau sortze zuen baserria izan du da Santi edo? Bueno, baserri honek bai gu bizi guztian lesnetan dedikatzen gea. Junaneko 40 urte hogeion lesnetan ari gea, orain dela 13 urte ingenun pabilio berri bat. Behiak ugaldu ingenu zen, ni leno lanien ibiltzen nintzen eta behiak egutzen nintzen etxen. Gero lana utzi eta esportazioan bagarri gehatu ginen. Emaztea eta bilo jardun dugu, hauek bisikat ezartu diren arte, zemealabak, hiru zemealaba dira. Eta gero hain, ba, zemiak launtzi du. Eta gero nekazal turismoa, ba, 2008an itia eraki genuen. Etxian terreno desentek endukan, leheno itxien azpila okolua zan behar gara jan, okolua berreia, pabilio berreia genuen hori libera gendukan, eta orduan ba, orta eraki genuen hori nekazal turismoa egitea, eta 2008an egin genuen hori. Orduan nekazal turismoa 2008an martxan, badakigu azkenean nekazal turismo batek lana eramaten dula, eta azkenean baserriko lanak egun osoa eta aste osoa edo urte osoa lanen jardun behar da, eta konpaginatzeko ongi bi gauza, ba, dedikazio behar da, eta hor dago zure papera, ez? Nekazal turismoan. Bai, bai. Gurasoak dedikatzen dira esne beitara, eta ni nekazal turismoa. Bai. Bueno, behar bada argitu behar dugu askotan, ez dakigunak edo ez dakinak solasteko orduan, basaten da landatxea, edo zein gauzari ditzen zio landatxea, baina hor badire bit terminologi desberdinez, landatxea eta nekazal turismoa, ez zuen kasuan nekazal turismoa du, eta zer da pixko bat jendea jaketeko bien arteko desberdintasuna? Bueno, ba, landatxea izan lehikeu, ba, inguruko dozein terrenotan, ba, etxe bat egin, eta ba, ja, landatxe bat ez, ez da kasu euki beharrikan ez baratza, ez animaliak, ez zer hori landa etxe bada. Eta ia nekazal turismoa izango litzake, ba, esplotazio bat edo uki berdezu, ba, edo baratza, animaliak, esne behiak, behi gorriak, bueno, edo ze tipotako aktibidade bat euki behar da. Hori da, ba, gero jarraituko dugu nekazal turismoaren inguruan solasean, eta Santi, baia behiak handaude, ja negu parteari poliki-poliki begira, eta beti ere, ba, esneko behiekin lanean, baina kaikuren barruan beti ere, Santi, zati esan behar dugu, ba, zure kaikuren barruan, ba, baduzula zer esan, ez? Ez egite, zuk azalduko duzu konkretuki, nun zauden sartuaz, juntatan edo zertan zabiltzan? Bai, bueno, gu juntaneko 50 urtean kidea kaikun, ja sortu zanetik, praktikamente. Eta, bueno, oin dela 8 urtetik gania kaikuko ejecutiba nago. Ia 7. urtia dut. Eta, bueno, momentuz, bueno, gauzak ez daude errazak. Ez daude errazak, oso zaila daude. Baina momentuz kaikun gauden bazarretarrak beste Espainia mailako ganadero asko baino desente hobeto gaude momentu honetan. Desente hobeto gaude. Guazen, Santi, kuio aldera, eta jarraituko dugu solasaldia, bale? Guazen. Gozaze jaur gainia, bizitroin doratu, atarratzeko jaunak,
ata du galdatu ukendu arrapostu ez direla intu inturik direnian patio ukenendu. Bueno, Xanti, vengo de Ikuluan, esan duzun bezala, ba, iritsi zen momentua, erabaki behar zenutela, ba, aurrera jarraitu nahi baldin zenuten esneko behekin, baina etxetik atera bartzela zein da, eta hemen gauden, ba, nabe hau intzenuten, ez, Ikulu berri hau, ez? Bai, bueno, ni leheno beti kamionakin bilin ez lanien, hogei urten, eta, bueno, azkenian etxeen behiak eta kamionakin lanien, eta gaizki, eta orduan erabaki hori hartu genuen, oindala amairu urte. Pabilio betitia, eta behiak gualdu, eta amenaigea, bizimo xailea da, ez da erraza, ez da. Baina, bueno, nahiko ondo guaz, semia etxean gehatu da gurekin, bea bere guztos etxean dago, eta, bueno, momentuz tiratzen egia. Lanbide hau, lehenbiziko gauza hori behar da ez, gustatu, lanbide hau maitatu behar da ez, bizi behar duzu, bestela ezoa zinora ez. Hori dudik gabe, hau maiteatzen ezpada eta gustatzen ezpazizu, hau berton inok jardun ezpaldik madu sekula lan honetan, hau zer dan inok ez dagi. Hau nola dan inok ez dagi, ez da txure giztio ematen honei, hau nolako gogorra dan. Bueno, egun batzu izatea harineuak, baina hemen urtean egun guztian lana imara dago, eta gaina momentu honetan gauzak oso ondo imara dago. Gauzak ondo itzizpaldin badia prezioa kalidadian da kriston difentzia atatzea dira, eta gauzak oso ondo itzizpaldin badia ez dago aurrea esplotazioa atatzea momentu ondo. Asieratik esneko izten asizinetelikan esneko behekin, ba esne hori azkenean saldu behar da, zuek diru sarrera batzu behar dituzue, eta garbi zenuten bueno, gaur egun kaiku denari, lehenu ezagit iparlat edo bendela berroita ezagitzea izen izanen zu, baina dana leku berara eramaten duzula, ez? Garai baten zen gure leza, gero Naparruan zen kopeletxe, oin dala zortzi edo urte ez da zenbadian elkartu intzian gureleza eta kopeletxe eta kaiku sortu zen, hor, eta oin dana bat indadot, oin dek kaiku da. Eta bai, gu garbi ikusi duena da jundaneko hogei urte honetan kriston aldaketa hondia. Ez nien kalidea, oin dala hogei urte eozerrezne atatzia libre zen, gaur bai mamitizak, bai antibiotikoa, bai, bueno, mila histori dago, kriston erreparu baiko erdana, eta ondo itzpaia bizitzeik iztuna usten. Eta kaikuren barruan egotekin, azkenean, bueno, bauzue alde batetik lasaitasun bat, ez? Bauzue babes bat, badakizue zuen esnea bilduko dela, badakizue prezio duin bat izanen dela, eta horrek ematen du lasaitasun azkenean, ez? Bai, momentu honetan bagarrik ez, ia urtiak desente lanien gehiko ondo aidana, gai edo une puntua latzutan eta ia duda batzuk, horre ez nia iuera ondileak, merkadu mailean iuera ondileak itxun garaian da jende ba nerviosu zamarrotea, orduan ez nia gora iotzen garaian, izugarri gora iotzen garaian, ba, kaikuk ibal ez du hainbeste iotzen, baina mantendu itxau eta bera gestien nien, ba, beste batzu bezala ez dira gesten. Eta horrek emateu segurtasun bat, eta niretzako lanak nahiko ondo iten nahi da. Momentu honetan kaiku marka euneko oeta bosta, oeta mar ez da iristen. Kaikuko marka, kaiku kooperatibak bitzen ez nian, euneko oeta bosta da markan zaltzeana. Beste euneko iruru eta marra inguru merkadonak emateu. Eta momentu honetan gainea bere garaian gehiko dudakin, bueno, hainbeste handiko enpresa bat hola hain zean ustia, baina momentu honetan gehiko ondo lanean bai. Azkenean kaikuk adierazten du, ba, bertako baserri bat, ez, lurra ingurunea behituta aski da, familia bat, bizi modu bat, eta kalitatea, ez? Azkenean kaiku marka lotua dago kalitateare, eta jendea badaki kaiku esnea erosten duelekan, ba, bertako bizi modu bateri laguntzeaz gain, ba, kalitatea edaten duela.
Kalitatea, nik izate jote, egozen nire eta zuei berdin, momentu enten ateatzean ez nian kalitatea izugarri hona da. Izugarri hona da, porque beste erremedio iztako. Oso ez neona atebara dako, prezioa lortzeko. Eta momentu enten ateatzean kalitatea, eta gero, zuek esan dezuena bezala, ba, bertoko ingurua ilotuta, bertoko bazarritara ilotuta, azkenien bertako belarrakin, gu adibidez, ba, praktikamente geugite duen belarrakin behia gehienak jana emate du, hartu pixka bakartze duen, ja, dana bertako belarrakin egite du. Behiak unean bitan jeizten dire, baina behi horiek jan behar dute noski eta ongi gainera esnea emateko. Ez ezakit, esne, aipatutako kalitatezko esne hori lortzeko zer esan izanen du ere, agotekan zer sartzen duen, zer jaten duen, ez? Dudik gabe, zer ezagana ondile daka. Belarra, hemen belarra asko egiten da, gertatzen da, bueno, eurila ere asko egiteu, eta belarra ona sartzeko berdu, eualdi onare berdu. Eta horrekin biltzea pixka gaizki, berdu belarra ebaki eta boletan edo enzilatzeko berdu euskitu bat hartu eta gero sartu. Eta horrekin biltzea pixka eta hemen udara askotan pixka gaiko ezi egite du, baina bueno, zaiatze geha, ba, egun bat lehen nuo edo bi baki, urrungo egunien bolak egin, eta aldanik belarrik onena egiten zaiatze geha. Normalean zuek belarra egiten duzu, beti den asiloan, bolotan edo zanjan edo idorra egiten duzu ez ozer edo? Bai, bolak egite ditu eta gero idorrare bai, idorrare desente egite du. Bai, bolak egite ditu, zilua badako, baina hartu egin betezte du hori, Frantzietik hartze duen hartoko zuak hartze du, pixkat. Eta beste dena bolak egiten du, bai. Urtien 1300-1400 bolak egiten du. Orduan, zeure bazkaitekin, ba, kontrolatzen duzu zeian ematen diozun, baina beste alde batetik ere ba, gastu ez. Azkenean, haziendari behiari ematen zaion bazka guztia erosi izango balitz, ba, zen rentagarri izango, ez ikuioa? Bueno, hori dutik gabe, eta, bueno, datuak hor daude, jendia ida datu gatatzen. Kosta egiten da, makina ja diru asko kostatzea, makina asko berda, makina potentia berda gaur egunean, makina ona berdu lan hori egiteko, baina bestalde dana kanpotik arretia dudik gabe gaizti jordatzeko, eta geho arazu egotea da, egotea, ba, purinekin. Porque zu terreno egiz baldin badakazu ibiltzezun egin, ba, purine botatzeko problema daude. Eta orduan, Euskal Herrian niretzako okolio handitia mitzat, problema desentia dago purinekin. Behiak jeizteko orduan, egunean bitan jeizten dire, zuen kasuan, ezagit, nola duzue salada ordeinu deitzen dira, zenbatxo behi sartzen duzue batera edo nola antolatzen zarete? Bai, egunean bitan jeiztea, goizidan zazpiretan eta iluntzian zazpiretan, dazkau 10 puntoko salaba dago, eta itetxu behiak jeizten, ba, ordu terdi goizten eta ordu terdi iluntzen. Oin momentu nahia, iru eta mar behi jesten, normalien laroia behi ole guztitu, oin jesten iru eta marragia, eta guztira bai hunda berrota marba buru dozko. Eta baserria lotua, urteko guztietan lan inbar da, behia jaitzi bar dire, semea ipatuzu, baina etxean baserren geratu dela, ikuio aurrera eramaten, zu gaztea zara oraindik ere hori abantaia, ez? Azkenean, bueno, nozbait eskapadatxo bat egiteko edo gun pasa edo asteburu pasa, bueno, iten alda, ez? Esfortzo bat bertan geratzen denak, esfortzo bat egin da, ba, modlatzen alzarete, ez? Bai, bueno, ondik gazte xamara da, ondik eta bi urte dazka, eta, bueno, pixkate, oin eida, ia martxa hartuta daka, baina, bueno, pixkate edadiaz, pixkate gaztea da ondik, eta ondik egin aukera gehi ez dago, baina, bueno, biharro ez zirako, ba, asmo horrekin mitzat, biharro ez zirako asmo gehi, haber, oin erte ez dugu jairik egin, ja, praktikamente, eta haber, aurre behira itiko posibilia dago. Esne sektoreren, bueno, merkatua, hor guandela hilabete batzuk merkatua irekizen, kuotan merkatua, zuen kasuan nola ikusten duzue erabaki hori, ze eragin izango du? Gure kasuan guk oso gaizki iruditzaku hori gertatzia, porque Euskal Herriak beste nazio ondi kompetentzia ezin ezko da, dauzkoun orografiekin da dauzkoun terrenuekin ezin ezko da. Guretzako hori ez da ona, nik izte egitea, eta ikusten nahi geha, momentu enten bere garaien esan zen
ez da egitez nia, noa eman bako zela, ez da egitez nia palta zela, momentu enten Espaini mailean ez nia sobre dago, sobre eta asko, eta jendia oso egora txarren dago, esplotazio oso egora txarren dago, ez nia iztila gordaintzen, eta guretzako onez, onez. Beste dira pixot bukatzen joateko, bizi osoa esneko behekin lanean esaten aldugu, zuen baserren ere txikitatik zautu duzu. Leno, amar behekin bizitzen zen oso ongi eta gaur egunean behar duzu desente gehiago ez. Bestetik ere esneko behiak garai batean ematen zuten litroko purua eta gaur egunean aldatu da dan. Ez azkenean zure ezagit, eta utxi edo zure eta utxi nahikeak edo bat ematik usi ezkero arritu agaratuko zen ez nola aldatu den dana. Bai, nik ezautu nituen behatzi behi gure txian, inkluso gu ezkondu ginean behatzi behi zauden, eta orduan ez kampaina, sanimento kampaina lehenengo alde zintzen, eta kanautanak endu, eta behatzi behi garen duzen, eta hortien torregea, poliki, hortien torregea. Eta gero litruak, orduan behi batek amagosto goi litru ematen mazitxun, gaur berroi berreta mar litru ematetxu, oain. Genetika asko aldatu da, baina alimentazio ere bai. Alimentazio hor duen oso ezberdina zen, jana etzen garruzela ematen, eta genetika ere dudik gabe, genetikan azkeneko hogei gota usturtien lan handia eginda. Jarraituko dugu orain elkarrizketa ere hemen honduan, ze utziko zaitugu momentu bat behiekin da lanean, eta zure alabaren gana joanen gara, eta nekazal turismoaren inguruan solastuko gara. Sarri arte, gara arte esentik. Bale, eskerrik asko. Portaliara joan zite aizpa maitia. Horain goan, jarraitzen dugu Zubeltzu Torre, Baserri, Nekazal Turismoaren inguruan, eta xantekin egunda gero, Inararekin, Inara Arakistain. Eta ala da ez, Zubeltzu Torre, Nekazal Turismoa, zuglen ongi esan bezala landatxe eta Nekazal Turismo arteko desberdintasuna, aski da ingurunea behitu, anparean ikuio, atzekaldean esneko behiak, pelagaiak, jardina, leku zoragarria. Pixka bat, nor ze perfila da bertara etortzen den jendea, zer bilatzen du jendeak zuen nekazal turismo honetan? Daude epoka ezberdinak edo. Udara partean, jendeak dazkenian oporaldi luziak dia gehiago Katalunia, Madrid inguruko jendia. Eta dia, estantziak ere badia, astebetekoak edo inguru hortakoak. Izaten da orduan ja, jende etortzen da, edo familika, gelaka, apartamentukoa horrela. Eta gero ja, urtean ziar, gehiago funtzionatzen dugu, etortzen dira grupuak. Egal etortzen dira hogeita boste pertsona inguru, hartzen dute etxe guztia, behaik dakete behaien sukalde, barbakoa dena eta aste buru pasa izaten da gehien bat. Gehiago da irailetikan ekainera arte, puenteak eta horrela kenduta, puenteak eta izaten dira baita Espainia, bai. Zubeltzu Torre baserrian, azkenean zure jak esan zuen bezala, iritsi zen momentu bat esneko behiekin jarraitzea erabaki zen dutela, ikuioa etxe azpitik ateri, eta hor geratzen zen etxe azpian izugarrizko metro karratu pila, ez? Konkretuk ez egitzen bat metro karratu dituen plantak. Bai, planta, zen ikuioa 350 metro kuadro, eta klaro, intzutenian pabilloi berria, geldu zen hori 350 metro kuadro horiek, utzak eta esate genuen jo bat zepena ez, horre zerrez egitea, eta orduan erabaki genuen, eta orduan dazkagu bos gelabikoitz, bi apartamentu eta estudio bat denera. Eta aukera dana batera ere alokatzeko dana komunikatua nahi izan ezkero ere, ez? Baita ere, gero gelak ere bai komunikatzen dira alkarrekin, eta bai, aukera pila badao. Itziarren zaudete, konkretuko ezagite auzoaren izena ze auzotan, bai, Itziarren gaude, Mardari auzoa da, baina askoz gertuago gaude Zumaiatikan. Zumaiatikan 5 minutura gaude.
Hori da, eta jendeak ere etortzen dena bertara, holako mendian, belagaiak berdea eta bost minututan itsasoan zaudela ere, ba hori lujoa, ez? Eskertzen da, bost minutu itsasoa, hogei minutu kapitala, Donosti, bai, azkenean horrek asko tiratzen du. Nekazal turismora etortzen denak, bilatzen du kontaktu ere pixka bat bertako bizi moduarekin, ez? Ez egite gustatzen zaien aurrari bat ipat imaginatzen dut, ikuiura urbildu, gusi behiak, pixka bat kontaktu hori, ez? Bai, jende asko etortzen da baita gero normalean umeakin izaten dira, ba hori nahi dituztela animaliak ikusi o nola jeisten dian behiak, nola txaltxikia esnea nola ematen zaien. Bueno, animaliakin kontaktu hori gustatzen zaio asko, asko, bai. Eta gero jendeak ez dakite gaur egunean reservak eta nola egiten dire, dana internet ez egiten da edo telefono zer tarteka, web urri izanen duzu, ez? Bai. Bai, badakau egunea, gehien bat da emailez lehenengo hasierako kontaktua, eta gero ja interesatzen bazaioe askoek egiten dute emailez direktamente, edo bestela telefonoz deitzen dizue, baina lehenengo kontaktua ia gehienetan izaten da korreo elektronikoz. Zuen web horria jendeak jakin dezan, mendiken ja preziatzen da kanpokaldea ingurunean olakoa den, baina web horrian sartu ezkero, ba, aukera dute bertako barruko irudiak edo argazkia ikusteko, zein da zuen web horria? Da, irubikoitza.subeltzutorre.es. Orduan, bueno, garbi hor, gehiago ikusteko, eta beti ere, etxean, animaliak, azienda, esneko behiak, eta nekazal turismoa nola banatu duzu familia, bueno, azkenen aurrera atera behar da dana, pixo bat mutilak, aita semeak ikuioan, eta bueno, zui... Eta ama, amare ikuioan, bai, bai, atope, atope. Osa, goizeko, osa, goizetan behia bitzen, iluntzetan behia bitzen, ama dago al pie del cañón. Bai, bai. Bai, baina gero baita ere, ba, adibidez esne sektorea momentuetan ba, juxo mar baldima eta nekazal turismo ongi ba, bat abesteri laguntzen aldio, ez? Bai, ekonomikoki eta bai esku bat bota alde batera edo bestera, ez? Bai, bai, hori bai. Dakago elkarte bat sortuta eta orduan azkenean da dena, ba, denena edo. Eta bueno, aunque dazkagun lanak banakatuta, ba hori da, hor behar denean laguntza hor laguntzen da eta nik behar detenean laguntza ba ni laguntzen zait. Zure jaglen aipatzen zuen kameratik kanpo, ba Zubeltzutorren, ba bueno, beti lan asko egin behar izan duela eta aipatu du ba baserria errezen garaiura, ez? Ba batean ikuste zure betiko baserria guztiz errea deus gabe geratzen zarela. Eta gaur egunean, ba, lanen ondorio ez da jarraitu behar duzu lanean, ba, lortzea, ba, gauzak eiten direla gero. Azkenean lan asko inbar da, baina bat posible dela aurre ateri, ez? Bai, lan askokin, baina bai, ez gaina gelditu zian, esaten dala, kon lo puesto, oza, nik sei urte nazkan, ni, gogoratzen naiz perfectamente, baina, claro, ez nitzan ni kapasa laguntzeko ere, oza, gehiago estor batzeko. Eta izan zan pixka, oso gogorra behaientzat. Astea berriro zerotikan. Bai, baina bueno. Poliki aurrera dijoaz. Hori da, ba Zubeltzutorre ikusten duzun bezala nortasun eta lan haundia iniko baserria eta ja bukatzen joateko berriz ere Santi eta Zpilekin lekartuko gara eta egin dugu ba bueno, pixko bat. Agurra. Ni eri nintzala Zazpiegun horietan. Ikusi duzue, Zubeltzutorren egon gara, Santi eta Ainararekin, beraiek askiongi azaldu digute zein den beraien lanbidea, nola bizi diren, ba, bai lurrari lotuak eta turismoari begira, eta azkenean hori da, baserritarrak langilea da, baserritarra aurrera jarraitzen du, eta denborak aldatuz doaz, gaur egunean konpaginatzen da turismoarekin ere, nekazal turismoarekin beraien kasuan, eta espero duguna da, ba bueno, hemendikan aurrera ere jarraitze orain arte bezala, ez, lan azkarkin duzue, hemendikan aurrera lan gutxiago eginda hobe bizitzea, etorkizuna badaki gure badela, hor mordoska badoia baduzu etxean eta beste bat bidean heldu dena, osak edan artean, kontent bizi, lan egin, eta gozatu ez, zai posible den moduen, Santi? Bueno, bai, zaiatu inberko dugu, hobeto, bueno, bai, bueno, gaztiek amendu daude, martxan, eta, bueno, horrek bere poza amateu,
guk ondiz egin berko dut lanean, desente urtetan, baina, bueno, gaztiek egon da, ba, beti bere, bere animoa dumateu bai. Gain ara, bazuek ere ongi atera daia dana, ez? Eta, bueno, segi zuen lanean ongi iten duzuela, ez? Azken hori da garrantzitsu, ez? Jendea etortzeko saiatu behar da, ongin behar dire gauzak, eta jendea etortzen da hori seguru. Bai, saiatzen geha gauzak ondo iten, eta, bueno, a ber, horrela segitzen duen gauzak. Ba, oso ongi bilei, ba, eskerrik asko, eta ondo izan, beste bat arte? Eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.